Etorkizunari begira, eta hitzein daiteke nun dagoen txertatuta eskubide hau, edo badun etorkizunik ala ez, baino garbi dagoena da, herri honek ahal izan duen guztietan, aukera izan duen guztietan, herri honen erabakitzeko eskubidearen aldeko autua eta apostua egin izan duela, eta 80. urtean eman zen debatean, eta gero 2004an eman zen debatean ere, arrazoi berdinagatikan Eusko Alderdi Jeltzaleak alde egin genuela. Gure bozkak aldeko izan zirela. Eta badakigu autogobernu ponentzi bat osatuta dagoela. Y vamos a estar en esa ponencia discutiendo de estos y otros temas, evidentemente. No podemos acotar los debates. Lo tendremos que hacer de forma ordenada. Lo mismo que este texto, cuya paternidad no se puede discutir, en todo caso, entre el Partido Nacionalista Vasco y la desaparecida, por lo menos como sigla propia, Euskadiko Ezkerra y después Eusko Alkartasuna, este texto ha tenido un recorrido, ha sido presentado por el Partido Nacionalista Vasco como una propuesta de modificación de la Constitución española, por si los dos partidos grandes nacionales españoles entienden oportuno, y en esta reflexión abierta sobre el modelo territorial, entienden oportuno incorporar la idea de que pueden surgir nuevos sujetos políticos dentro de la estructura política del Estado español, por lo menos la oportunidad está abierta, y nuestra iniciativa no fue ni del siglo pasado solo, sino que fue del 90, 2004 y, repito, agosto de 2011. Nik lehen esan dut, erderaz esan dut, etak protagonismo gehiegi eduki duela azkeneko hamarkadetan, eta gaina helburu politikoak lortu nahi izan ditula, eta ezker abertzaleak momentu ezberdinetan etaren esku utzi ditula negoziazio prozesu guzti horiek. Eta kasuan autodeterminazioaren eztabaida hemen eman zenean, etaren esku zeon negoziazio hori. Da guk aldarrikatzen genuen politikatik. Eta guk esaten deuna da, ez bakarrik ongi etorriak bide politiko eta demokratikoetara. Aruntzago nijoa, ongi etorri politikara. Zati badirudi hemen bideak erainkorrak dien neurrian aplika daitezkela. Ongi etorri politikara. Hori da niretzako gaurko ikasgaia. Ongi etorri politikara. Eta ikusiko dugu, bai gai hauek eta beste batzuk nola jorratu daitezken etorkizunean. Baina ongi etorri politikarak esan nahi du, iraganean gertatutakoaren azterketa bat ere egin behar dela. Ez du balio soilik memoria eukitzea, baizikan gogoa duzun horren azterketa bat egitea. Eta hori da Eusko Alderdi Jeltzaleak behin da berriz planteatzen duna eta baita ere exigitzen duna. Bere buruari azterketa horiek egiten dizkiolako. Ez diegu bestei alperrik eskatzen guk gure etxe barruan egite espaldi maitugu. Gu nahi duguna da mundu guztiak baita ere egitea bere ibilbidearen azterketa. Etorkizuna behintzat modu egokilean guztion artean eraiki nahi baldin badugu.